amesten hasi, zer da metxo bat ez da, zer lortzie. Esaten danien, osasune, diru edo maitasune, Antxon? Ordenatzea legia? Bai, etzait zuzena iruditzen, osasuna behar dalako, ja. Bai, osasuna bai. Bai. Aurrera. Bale, hori, ordun ez da kontatzen? Ja, osasuna kanpo, orduan. Maitasuna edo dirua, ez da? Horrena maitasuna. Dirua badaukagu, ja. Benetan? Bai? Tanto zela gure lehiak! Joldi eta Julen eta Naroa, Garazitaritz. Zertzu bai, Eta maitasuna ere badaukagu, Maitasuna badaukagu, bai, Zorioneko dago. Joldi Julen, maitasuna badaukazu ikusten da. Bata besti ondo hartute, etorri zaretelako miluzera. Dagoeneko laguarren saioa gure lagunentzat, 200 eurotxu. Zeozetarako? Ematen du horrek, Ondo? Diru ere badaukazu, hori da. Diru ere badaukagu. Sakuan asko, Baina momentuz bagu ez. Zer moduz Julen gaur? Ondo. Ondo. Bai, gustora. Gustora? Gure veteranoen leku hartuta, esango dugu Julen zu Bilbotik zatoz. Bai, eta, bueno, zesaten dute, ja, ikasliek eta zu hemen ikusita. Pozik danak, eskolan. Bate flipatuko da, bai. Ondo. Bueno, Joldi, nondi zatozu? Ni Endaiatik. Endaiatik, eta esan dakue, bestak beste ume txikitsuekaz dabilbera irakasle, orduan Joldi ja lasai hau etorri da. Bai, zagozu presio hori. Bueno, gurasoena? Gurasoen beste irakasle, korreongo dira bat baino gehiago, mira. Momentuz dana pozik, eta jarrai dezala kontuak horrela. Ongi etorri bikote. Eskerrik asko. Julen eta Naroa, Tolosatik. Ondo? Ondo. Oso ondo. Bueno, lekua ondo hartuta zuek ere. 3. saioa. 225 euro irabazi ditugu. Ze asmo? Diruarekin eta? Ze, oaingoz daukagunakin edo aten nahi unakin? Bueno, oroar zein da, proiektua zein da? Berez esan genuen, zakua eta ezkeo kuadrilla osoa, Tolosako jatetxe izenez ere esango. Bueno. Ezagun batea emango genitula. Jota zazten da? Bai. Bai. Eta Julian ez bukatu? Nire izen antzekoa. Ados? Bale, txuleta jatera, piparronak, Zutoa, 43 gara. Ja, 43 zarete, 43.000 euro inguru zakua. 43 zari kuadrillen? Bai. Izena? Kuadrillak badu, esan daiteke? Jaropol. Jaropol? Bai. Eske kuadrilla asko juntatu ginen, eta orduan denan izena juntatzen da, bueno, atea zana. Eta Jaropoleko guztiak, etxetik saioa jarraitzen, bultzaka. Julen Naroa, irabazi guk ere joan nahi duguta. Pentsatzen nabil, Julen Naroa ni beti nahi kajerie. Bueno, ados, bote ematen duena edo? Bai, orduen, bestakit 43rekin ze gertatuko litzateken. Batzutan taldekin baina, Batzutan taldekin behar dira. Do eta pol, bagoitza bere aldetik. Zue bikoteka gaur, animo, Horte hon. Garazi non dizatu ziren? Eixo, gu altzagatik. Aritz, etxe bardinetik? Bai, Anai arrebak. Altzagan ez aretxe asko. Anai arrebak izan gabe ere partekatu garra dago. Zeinen ideia izan da? Garazi Nerea. Bai, zeurie. Argi ikusten zenuen baietz, miluz edala bidea. Bueno, bai, beti ikusten nuen eta guazen Aritz. Guazen? Bueno, lagundu bit, orduan, ondo guztu. Aritz, kostata etorri zara edo nahiko errez? Ez. Botea ikusi eta onditzen da. Ondo. Da, ia bada espada, zio zer pasaten badan. Bueno, bestak beste, euskal ikasketak ikasten Garazi? Gazta izan, zer moduz doa? Bai, ondo. Kontue? Oso gustora zabiltz. Aritz, zer ikasten zu? Datuen zientzia. Iruñan. Iruñan. Ondo? Bueno, hortxe. Hortxe, gogor. Euskal filologia xamurragoa ote den ero. Bai, ulertu dugu. Baina kombinazio oso nada, Bate filologia, besteak zenbakiak. Bai, Sakurako bidean ondo uztartuta etorteko. Garazi Aritz gainera txoritxo batak esan dit, etxe honetik zatozila orduen ongi etorri. Eskuminak etxeko danari be bai. Eta eskuminak zakuaren partetik ere. Zenbat eskumin, asko. 54.000 euro. Eskuzartak, askoititik, gaur ere, apazuek! Txandak barritzen goaz. Bai, askoitiko beste talde bat kasu honetan, baina askoitiarrak. Txandak barritzen goaz, oso gustora geratu ginelako, aurrekoen, eta esan dugu, askoititik nahi duz. Errepikatu. Orduen, aberzuek, langa oso goian dago. Ados? Bueno, hasi gara. Joldi Julen, hasiko gara? Bai. Puntuak biltzen. Barrasto-zarrasto, gure lehenengo proba, eta lehenengo taulan, lehenengo arrastoa zuentzat. Barrukoa mugitu egiten da. Botzilla. Julen, Aroa. Kaiola. Garazi Aritz. Arrainontzie. Bueno, edo zer ikusi dezakezu bertan? Itxasontzia.
Telebista. Gertu? Garaziaritz, Paso. gaur egun edo nork egin dezake. Bideoa. Oso ondo. Oso ondo. Zoragarrik. 80 puntu Joldi Julen zuentzat, saioa ondo hasita. Julen Aroa, guazen, bigarren taulan, lehenengo arrastoa. Material desberdinez egin daiteke. Zerbait? Ontzia. Maia. Kotxea. Nekez aurkituko duzu lurrean etzanda. Farola. Garaziaritz, Lampara. ondo zabiltzi, Joldi Julen. Telebista. Bueno, telebista material. Julen Aroa bitu bauze ona, abesti ezagun baten lau dira. Oh. Teiatua. Vale. Oso ondo. Tolosarrentzat beste 80, ze abesti da ba? Ez dakit. Lau teiatu lako bat. Bai? Lau teiatu gainean. Paskoiti oso ondo, Vale. Oharra Euskal Herri osoari askoituko publiko honena da. Bai. Ez, zueko nauek etorri. Gainditu. Etorri, gainditu. Garaziaritz, lehenengo arrastoa 3. taulan. Elizara joan ohi da sarritan. Apaize. Bai, egia esan. Joldi Julen, Sinizduna. Julen, Aroa. Ardoa. Ia beti, zuriz jantzita ikusiko duzu. Monja. Opila. Trampa uka. Trampa dauka, esan du Julenek. Kontu. Guazen. Ezkongaia. No, polita. Garaziaritza di, hanka luze bezala da ezaguna. Papa. Bai, luze ikusten duzu. Zertxo bait? Edo paso bestela? Paso. Paso. Julen, Aroa. Ez? Aurrera guaz. Garaziaritz, bera arduratzen da umeak ekartzeaz. Ez da monja, Zikoina. Zikoina? Oli. Oso ondo! Oso ondo! Puntuak zuentzat? Bai, 70 denera, Bai. hankatxo baten gainean jarrita. Oso dotore, interesgarria abia puntua. Ea imintzioka ere puntua pilatzen jarritzen dugun. Joldi Julen, hartu lekua, Julen Aroa bestaldean zuek. Datozela lehenbiziko 3 kontzeptuak. Denbora. Hasi, Esgrima. Esgrima. Bikain. oso ondo Julen. Euskal dantzak, Ez, jan, Olentzero. bai, Mari Domingi. gabonak, gabonak. Bai, hau itxita, venga. Bien artean, gorila, Ez, Mari Paiazoak. Domingi, osea, ez, Mari Domingi, ez. Mari Mototx, Ez da ere. pipi, Pipi? bai, eta pipin tximua. Oso ondo? Nilson jauna. Nilson, ez da? Nilson jauna. Eta zaldiak ere tantxikoa. bazuen izena? Bai, zaldiz ere bai. Ah, Bai, bueno, bazuen. bai. Osaba txiki, ez? Osaba? Osaba txiki, o? Osaba Bai, txiki. holako zezer, bai. Ondo. Puntu gehiago. Bai, hori puntu azaltzen gehiago. ari. 60 bakoitzarentzat, oso ondo. Julen Aroa, zuek hartu lekua orain, Garazi eta Aritz, Apaltzaga. Bota, jokatu beldurri gabe. Zin nahizu. Demora. Zukin lehenengo. Vale. Vale. Ondo? Bai. Hasi. Itxasoa, olatu, Bai. Kontxak. Arrie. Arraizopa. Almenjak. Ostra. Ez, Venga, ez, Mejilloia. beste zezer. Navaja. ez, Karramarroa. ez. Hotz. Ean Aroa beste modu batera. Bigarrena. Liburua idatzi. Tableta, Pantalla. mobile. Venga, bero. Mobile, aplikazioa. Tableta, bai. Oso ondo. Bien artean. Paiasok. Torrionantz? Bai. Zorionak. Bai, eta zer da? Urte betetzea. Bai. Baina, Urtebete festa. Festa, nolakoa? Sorpresa. Bai.
Bizkor? Olatue, Kontxa, Duna, Baina zer da, zehaztu? Arraie. Bai, zein? Arrain bat. Ez dugu zehaztu arraintxu bezala, ha? Arraintxu ez? Sardina zen. Sardinak. Oso gaizko. Pero foka bat, eta saritan. Berrogei puntu, bi asmatuta, berrogeina. Baina, naroa bezale, sorpresaren interpretazioa oso ona, Nun, espero, garaziarit. Sorpresa bat emateko prest? Bai. Ja ba, hartu lekua, beste aldean, Joldi Julen, beste hirukotzatu behar ditugu, Debora. Ikusi, garazitarit. Nola banatu lanak? Izuk. Eta hasi. Lauanketan animali txikia. Zaldia. Bai. Ponia. Zaldikunia. Pero, Potxoka. Potxoka. Etzan da ere, bai, lasai. Bai. Non? Akuarium, Eskua ikusteko. Amakan. bai. Amaka. Bai. Bat. Bai. Balengua, bai. Hortzak, aginetako mina, vampiroa. Bai, Bai, nor? nor da? Vampiroa eta... Nor? Dracula. Dracula. Dracula eta? Dracula, eta... Eta... Sagusarra, Ez. Ez Dracula eta... Beste baten bat, venga. Junio, Ez dute loturarik. Ez dute lotura. Dracula, telebista. Bai? Telebistan, zertan ari dira? Sartaina... Sartaina, Bai. sukaldaria. Nor? Sukaldari. Nor? Sukaldaria. Nor? Arguiñano. El motel! Bai. Oso ondo. Eta... Erne egon den oro, jabetu da, Aritz Guazeman zalea, antza. Alkaine gala gire, gotita. Baina, oi, berazategi da, ez? Oso referentzia ona. Arginano. Nik uste Arginano, duen berazategi zala, bronka bate jot. Iru gaina, haupa. A ver, Ondo. gero badaukagu gotitaren txistea be, bai. Baina, Zinga. bueno, Bai? arginanoren bat. Uf. Arginano kolore askotako txistea ditu. Hau perejil kolorekoa da, Erne beraz. Ba, eroglifikuek orduen. Joldi Julen. Vale. Bueno, programa maituta kontatuko etzuti dan hori, bale? Vale. Vale, da gero zuek... Horrela kontatu askatuta, hortik. bai. Bai, Esketi, bai, ondo? bai. Bueno, ba. Vale. Joldi Julen, hasiko gara, eroglifikoek asmatzen, lehenengoa denpora. Nire lagun guztiak dira, Zindori. Nor da? Zintxan, ez. ez, behien zer daku? Kotxe gorriak, Bale, nolakuek, gorriak. ez. Bi formula. Bikiak. Ba? Bikiak. Biki. Kiak badarantzuna Kia? entzati. Ba bestea? Nire lagun guztiak dira, Bikiak. Ez. dragoibolako freezer. Freezer? Freezer. Bai, ni pezakin nortan. Freezer, zerrik ez, frikiak. Oh. Zer zara, dragoibolan friki bat? Umetan, bai. Ala ez egitu zen. Freezer. Freezer Kuadrillan ez, frikirik ez. bai. Bueno, Baten mal beti dago. semiak nahiko. Semeak, Bai, nahiko Zeit friki. politak, semei ezin eta. Unkigarria benetan. Joldi Julen, bigarren eroglifikoa, denpora. Zaila alda. Uen. Ugari, gare. Gari da. A ber, azikora. Ugari. Gari. Era. Vale. Ugari era. Ugari Non, gari non. Ungari era. Bai. Ugari, horri bili gara. Gari, gure gari. Eta gari era doa. Gari era, oso ondo. Polita izan da gainera, asmatu nahian Ungari era hitzein duzulako. Garien, uren garigen. Berroita marpuntu. Julen Aroa, eroglifikoak asmatzeko prest, gure tolosarrak, eta lehenengoa, denpora. Altxor bilaketa prestatu dugu. Eskola. Oso ondo. Vale, Oso vale. ondo. Esk, tekla ordenagailuan, esk, eta ko, erdia, lanotan, esk, ko, lan. Oso ondo. Utzi denbora bizka bat, etxeko ez? Bere ere jolas egin dezaten.
Ondo, naroa zei iruditu zaizu, errazegi. Ondo. Ondo. Segi horrela, Eroglio esasarratu, Vale, bigarrena, denpora. Niretzat, garrantzitsua da. Kalieta. Bai? Kalitatea. Osondo. Kalimero, merorik ez. Kali, señorita, moduan erabiltzen dugu, kalita, eta te bat behien, kalitatea. Osondo. Zema joa kalimero, Bai. Capristila, Osondo. Egun puntu. Bravo, ibola bai, kalimero ere bai. Kalimero sarra da, Bai, vale. Gure ya, kontuz. Garaziaritz, eroglifikoek ze moduz? Ondo. Batzuk asmatitu. A ver, Ondo. suerte. Bakarrik zauzin ni ezagun intimidadin asmatzen zui. Orain Euskal Herrian aurren ikusi beharko. A ver. Seguru baietz. Guazen, lehenengoa denpora. Jada agortu dizkidazu. Kakaueteak. Oso ondo. Kaka. Eta eteak biete. Kakaueteak. Oso ondo. Garazi, utzi, anaiari, utzi. Madre mía. Bigarrena, denpora. Ederra da besti honen. Picasso. Pikan sua. Ez, Ez. sua pikan. Pika baderantzuna entzati, zer? Pika, erre, pikan, Aldatu? erre pikan. Venga. Errepika. Pikachu, txurik ez, pika eta erre pika. Oso ondo. Estribilloa, errepika. Kasu honetan, anaia galduta, Ondo. Egun puntu. Euskal Filo. Ba, Euskal Filorako ere interesgarria, iritsi zaigun zazpikia, Instagram bidez. Proposatzen gabiltz, unibertsitarietan sartzie... Zazpiki gintza. Zazpiki gintza, bai. Gai moduan. Aztertzeko badagoelako materiala, Kasu honetan, Irun market gunean ikusitako, ohar bat. Euskaraz dio, arropa saltzen ari gara, Antelina eiztaria, behi eiztaria eta zaldunaren zapatak. Zer da eiztariaren kontua? Ba, gero gazelerako itzulpena ikusita, kazadora, aizue. Wow. Kazadora saltzeko, ez dute, kazadora zer da, eiztaria. Eta zaldunaren zapatak, ez dira zaldun batenak, kaballero, zen gazeleraz. Wow. Gizonentzako edo zapatak, zaldunak, eiztariak, erdiaroko salmenta, nola da, ezta? Bai, oso ondo. Bai. Gaztelu eta dorretxe bakarrik Zuzu falta. erosi duan eiztaria, ze bonita. Ondo? Zoragarri. Oso ondo. Segi zazpikia bidaltzen, Bai. Zer daukagu Eulibet, bale. Bai? Badakuzia zer? Ez dakit, ba. Gitarrarik, badakuzia zer? Azken aldian asko ari gara publikoari erronka jartzen eta Bai. gaur ilaski, guretzako igual, egingo bagenu miluzeko eskua, baina kubatar bertsioan, alegia, azento pixka batekin, bai? Gustoko duzu? Bai. Venga, gubiok, Bat, bi, eta hiru. Miluzeko eku, atxeden hartu ezazu, eku honetan dago zure ondarea, mi hermano! Horregarri, mi gente! Oso ondo! Oso ondo! Ikain, Joldi Julen. Santiago de Cubako maraka bat, Wow. Zatik egarria. Bai. Pero, telebistan ez dagoela, begira zen maila. Komodina jokoan, lemiziko eskua, lemiziko esaldia, hau zuetza. Berdin zait, abestia ezagutzen duzu, dio denuntziatuak. Ja ba? Zein da ezkutatu dugun, hitza. Sentimendu iraunkorra desiatzeko, aserako ura eskuratzeko. Zein da hitza, bide, desio, placer, nahi. Desio. Ez. Placer. Sentimendu iraunkorra desiatzeko, aserako placer ura eskuratzeko. Boa, bikain, badalosa. Ondo, be. Bigarren galdera. Tu me subes like Malibu, nere onduan behar zaitut zure rifarra ezin burutik endu. Barruan multo batu zure falta somatzen du berdina sentitzen du. Ritmo kubatarrak eta eskoitiarrak naztuta. Eta galderak dio. Zein musika talderena da? Kantu hau. Zilibito Records, Txistu Records, Alboka Records edo Txiribiton Records. Danakonak. Denakonak, bai, txarrik ezago bat ere. Joldi Julen? Txistu Records. Txistu! Ez? Zilibito Records. Zilibito Records. Oiartzuarrak, bai. Ah. Aurrera Joldi Julen.
Nola esaten zaio erratzari derion, pispixa, eskaba, ginarra edo lurtaria? Eskaba. Ez? Lurtaria. Bigarren errebotea. Ginarra. Osondo ginarra. Oh. Ene? Galdera gehiago. Nor da argaziko musikaria? Xabier Lete, Benito Lertxundi, Txomin Artola edo Mikel Laboa. Mikel Laboa. Hai. Gerto, Julen. Berdin zait abestia, Ezpalak taldearen abestia eta letrazatitxo bat hortxe ezkutatuta. Aurrera, ezta? Ze ikasi zuen Xabier Lizardi poetak, soziologia, literatura, zuzenbidea edo politika? Bai? Zuzenbidea. Oso no. Zeta? Segi egingo dugu, ezta? Edo? Bai. Segi dezagun, ba? Zer kendu dugu argazkitik? Kanpandorre bat, txalupa bat, eskultura bat edo etxe horratz bat? Bilbotarra begira. Bai, Julen? Kanpandor, esango nuke. Ez da, bat zuzena. Eskultura bat. Hori bai. Berto. Mira. I? Eta... Uste du baiet. Bai? Saiatu ba? Behin biziko banaiz behintzat, bizi nahi nuke naizen eran. Zuzena? Bai! Maraka hotxa! Eta komodinak, Julen Aroa zuentzat. Osondo. Nahi zoi beste bat? Bai. Bale. Aukeran? Ba, bigarren eskua, zegoena izango da, eutxi komodinari aldala. Zer da bertsolaritza zuretzat, Maialen? Lehenengo galdera, nola jarraitzen du Gozategiren kantuak? Ta zer da festa gontzari gabe, izerdirik bota gabe, festa gontzari gabe zerresta eta gontza. Guli guli guai? Guagi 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 ban? Tiriki txarrakatra, bugi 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 blai. Bugi, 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 blai. Festa gontzari gabe zerresta eta gontza. Bugi, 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 blai. Na. Asko zobeto Julen zugni, baina ataskatu nahi. Trikitraka, trikitraka. Aukera asko ziren. I letra. Zuentzat. Bigarren galdera. Ze filmetako protagonistak dira? Joko eta Lagunak, Lur eta Mets, orkestra lurtarra, aita, zombia naiz. Bai, bosta, zogatu diak. Bai, bota. Bueno, bidi, Vale, esate du. Lur eta Amets. Osondo. Osondo estrategiko, gainera, erantzun da. N. Beste bat. Zer kendu dugu argazkitik? Mendi bat, etxe bat, txalupa bat, Elizako dorrea. Lekeitxuko, Eliza, ez? Eliza ordo, bota, ez dakizta. Nik ez dut ikusten. Baina dorrea jartze du. Ja? Bota. Eliza. Kodorrea. Kodorrea. Errebatea, garazti garitz. Txalupa bat. Bai? Hortxe zegoen, ba? Lekua hortxe zegoen. Eta Eliza hor zegoen, bai. Ez da horro. Hasi gara, Julen! Presbizia eta... Erne? Julen Aroa, bat jarraitu egingo dugu. Nola jarraitzen du gu eta gutarraken kantu honek? Taberna zulo baten zerbeza eskutan, ta beti balaren bat. Zuen poltsikotan, gordea patrikan, mingainaren puntan, eskura eskutan. Gordea patrikan. Errebatea. Mingainaren puntan. Ta beti balaren bat, mingainaren puntan. Oso kubanu hau, Baita ere. Ondo baitute. Baita ere. Garaziari itzondo. Asmatzen duzuen bakoitzien esku askatzeko aukera dago, baina goiztxu izango da? Bai, ezta? Bai, jarraitu egingo dugu Julen Aroa. Ze soinu egiten du edariak zerbitzatzean? Briz, briz, tak, tak, gling, glan, kluk, kluk. Antxona oso etxasan? Bai. Bai. Ze soinu dori? Kluk-kluk jatea. Bai, egia. Ongin lan. Bota, ez dakit.
Glin glan. Glin glan, oso ondo. Ondo. Saiatuko gara, edo aurrera gu ez? Ez gara saiatu. Venga, beste bat. Segunetan ospatzen da Santa Luzia eguna. Abenduak 11, azaroak 11, abenduak 13, urriak 6. Ningin idea. Abenduak 11. Garazi ere hitz. Abenduak 13. Oso ondo. Saiatuko gara? Zer da bertsolaritza zuretzat Maialen esaten du? Enuntziatuak? Maialen Lujanbiok 2012an botatako bertso bateko azken puntua da. Altzaga? Nik sinisten dut ez dela hiltzen kantatzen duen herria. Epa! Gobadina! Oso ondo! Ondo! Orain, gure lankea danatauz pentsaten zeitzik emontzagu hau. Bai eza, kendu hori eskuartetik. Garazi eritzo ondo, aritz, sorpresan harrapatu gaituzu. Ondo? Bai, hiltzen. Nire bai. Bai, eta oraindik beste bat ere badago zuentzat. A ver. Hauxe zuen eskua. Zotz egiteko kanta. Zenbat metrotara dago Machu Picchu gune arkeologikoa? 3.230 metrora, 2.430, 4.330 edo 1.230. 230. Alegia? Ostra, hola. 4.330. Oye, esto. Sí. Joldi, Julen? 3.230. Bigarren errebotea. 2.430. Hori bai. Bueno, txaloak ere bai, nahi guztien. Enkigarria. Zeta! Aurrera ingo dugu. Garazi ere hitz. Eutxi. Zein esaldi ezkutatu dugu ireki bihotza kantuan? Maite nauzun eskatxa nik maite zaitu, nire maitasuna besterik ez du. Biokizako gara. Etorkizunean ere, elkarrekin beti, elkargu betiko edo elkartu betiko. Elkarrekin beti. Ez? Etorkizunean ere. Apatolosa? Elkargu betiko. Elkargu betiko biokizako gara. Entzun, 40 urtzen abil txarto kantaten hau. Boa, hori de. Elkartu betiko, Bai. nik beti. Bueno. Elkargu betiko. Elkargu betiko. Oso polita. Segi elkartuta. Arazi aritz lanean. Nola esaten da bereganatu baztanen? Harrapatu, txalmatu, garatu edo gogoatu. Euskal filologia. Txalmatu. Ondo, nabari da. Erre mordoa. Zotz egiteko kanta bat. Aurrera? Bai. Ze urtetan kaleratu zuen Izarok La Felicidad abestia? Ze urtetan? 2015an, 2018an, 2019an edo 2022an? 2019. 2019? Amazortzi, 2018. Hori bai. Oso ondo. Zotz egiteko kanta, Joldi, Julen, zotz egin nahi zuek ere? Bai. Bai? Baina, Bueno, saiatu nahi duzu alegia? Ez, aurrera ingo dugu ba? Zein da Abi taldeak kaleratu berri duen abestiaren izena? Oinutxik, oinatzak, orbanak edo orbita? Orbanak? Ez? Orbita. Ez da ere? Oinatzak. Hori bai. Ene? Saiatu nahi? Bai, no? Zuk egizu? Nik ez. Edo ez? Saiatu nahi zu. Ez. Ez. Garazi aritz? Bai. Zuen txanda. Zer da argazkian ikusten duguna? Ilarra, txitxirioa, lupinua edo soia? Bai, no?
Ez garrantzu. Igual ez garrantzu. Txoin. Txirioa. Ez. Txirioa, ez. Ez? Ez. Joño. Lupinua. Lupinua. Nekitela gitzatuz. Soja. Soja. Soia. Bai. Bai, Nila saltza baltzan bakarrik Ez da, ezagutzen dut hau. formatu horretan soilik. Lehen zalantzak izan ditugu, Julen, Naroa? Vale. Ia. Jarri txarra, nola? Jiran biran, zirrin zarran eta zast. Txarra ez da ikusten. Izkara urruti bili, Gertu oso, garaziaritz, zuentzako ere informazio baliagarria hori. Donostiako zein auzok eman zion izena, Saizar Bitoriaren eleberri bati. Egia, Martutene, Amara edo Loiolak. Martutene. Euskal filologia. Atofe. Liburu Mardula, Bikain, Te. Zira, ez. Aurreko esandakoari zuzenketa bat egin da. Probatu nahi? Ai, txai. Jarri txarra. Firan, ez que ez da film. Jiran. Bai? Esan, zerbait. Jarri txarra, jiran biran, zirrin zarran eta zast. Esan dezu, no? Eske, eta. Berrik ere, ez hori da. Badago, zerbait argitu beharreko hor, aurrengo galderak. Balio duen. Zenbatekoa da gehieneko abiadura erresuma batuan. 100 kilometro orduko, 112, 120 edo 130. 112 baren diferentea. 112. Oso no. Akats bat egiten zabiltzate. Jarri txarra, jiran biran, zirrin zarran eta zast. Oi, esan dezu, lehen. No me jodas. Bueno. Ari. Yo qué sé, es que... Lasai. Bai. Anai arrebok. Eman bakea, elkarri. Eta segi lanean. Bai, asmatzen badu. Bai. Ia asmatzen dugun. Zelandare da argazkikoa. Tipulina, menda, salbia edo erromeroa. Salbia, erromero. Ez, erromero. Salbia. Salbia. Erromeroa. Erromeroa? Zondo. Bai, eta Ioldi Julen askatzeko aukera zuek. Bai. Itxaron, a ber, biran agertu da? Barri txarra, jira biran, zirrin zarran eta zast. Ez. Bea ere hortxe dagota. Ez. Arri txarra. Eta posible ez? B jarrita genuen. Ez da B? Azken aukera. Azken aukera, venga. Esaldi askatzeko, garaziaritz. Nola egiten du telefonoak? Tirrin, trin, tarran edo tran. Tirrin. Bai? Nor da? Niluzeko eskua, esan? Venga. Jarri zikin agertu da, ja? Arri txarra, jiran biran, zirrin zarran eta zast. Hori bai? Espero. Bai, hori bai! Kostata, bigarren komodina! Erdo! Ba, sufritu dute gure lehiakidek komodinak biltzeko. Honela ditugu markagailuak momentuz. Komodinik ez, Joldi eta Julenen markagailuan 350 puntu, Laren da 70 eta komodina Julenek eta Naroak. Bi komodin garazi aritz, Laren da 70 puntu. Zein da zuzena? Sortzi kontzeptu zuzen, 3 oker. 11 guztira. Zorte hon, komodinak erabiltzeko aukera bai dituztenek, Joldi Julen. Arriskatu egin beharko duzu, Ronda honetan. Tximeletarekin lotutako kontzeptuak. Igeriketa, eskar, efektua, intziria, konpartxa, sabela, izarrak, bildotzen iziltasuna, ziru zira, txiribiria, apiz melifera. Denetarik, kontzeptu zabalak, kontzeptu ezberdinak, da batzuk tximeletarekin lotuta daude. Zeintzuk? Igeriketa. Tximeleta modalitate bat baita. Julen, Aroa? Efektua. Kaosaren teoria azaltzen duen efektua. Garaziaritz? Sabela. Sabela? Zotan sabelean tximeletak sentitzen ditugu. Ze ondo. Bueno, Konpartxa. batzutan. Bueno. Joldi, Julen? Konpartxa. Bilboko konpartxetako bat. Tripla. Honenetakoa, pinpilin pausa. Julen, Aroa? Esan dugu.
Triplea. Bota. Apis mellifera. Erlearen izen zientifikoa. Errondatik kanpo, Julen eta Naroa. Momentuz, Garazi Aritz. Eskar. Eskar. Leoi erregeko pertsonaietakoa da, Eskar. Ioldi Julen, Gaiztoa oso. zeuek bakarrik geratu zarete erronda honetan? Bildotzen izintasuna. Filmaren kartelean, tximereta bat ageri da. 50 puntu eskuratu dituzue. Planto egin, eta 50 bildu, edo saiatu taula osatzen. Planto egin. Planto egin, Bai. 50 punturekin. Bazuentzako? Bazuentzako 50 puntu. Intziria zen bideo batez, lekuzkan zegoen beste kontzeptua, intziria. Akurrek tankerako egite duten soinua da. Bigarren errondaragoaz, Julen Naroa, sorginekin du. Zer ikusia? Txarriboda filmak, irukiak, silogismoa, akelarre, txutxuna, kika, sabrina, dantza, pirulina, Edurne Zuri, Tamari. Irukiak. Irukiak eta sorgina aspertua. Garazitarit. Kika. Kika. Kika, super sorgina. Mari. Mari. Mitologiako jainkosa sorgina. Pirulina. Errata gainean. Garazeritz. Dantza. Sorgin dantza, euskal dantzetan ezinbesteko bat. San Juan bezperan guk. Joldi, Julen. Akelarre. Sorgin egizari buruzko filma. Zein da Sabrina? Sorgina. Ole. Sabrina. Bai, Teresa, ja. Sudurra mugitzen zuen, osondo. Komodina. No? Osa, erabiliaikeu. Zergaitik erabiltzen duzu, Garazi? Erantzun bakarra geratzen dalako taulan Akaso? zuzena, eta komodin erabili eta taulako puntu guztiak Edurne Zuri eta sorgina. 150 puntu. Ana jarri bentzat. Batzuk etxeko lanak egiten da biltza, hirugarren erronda. Garazi Aritz, goazen telesaileko aktoreak eskatuko ditugu. Ainere Tolosa, Barbara Ribas, Iratiza ez de Urabain, Inigo Azpitarte, Nikola Zaldunegi, Susana Abaitua, Beñat Iturbe, Xanti Korkostegi, Nerea Elizalde, Carmele Larrinaga, Esti López. Beñat Iturbe. Julen Ibarra, gorpuzu zuen. Nikola. Zaldunegi. Enekoren azalean ikusi genuen hau? Nerea Elizalde. Zazpigarren denboraldiko aktorea. Xanti Korkostegi. Aktore Donostiarra. Ainere Tolosa. Telebistan askotan, goazen telesailan ez. Julen Naroa. Inigo Azpitarte. Beñat, gorputzu zuen. Garazi Aritz. Barbara Ribas. Filmean ere parte hartu zuen. Eta komodina. Komodina, erabiliko dugu. Carmele Larrinaga, garbitzailea. Azken zuzena daukagu. Esti López. Komodina erabili barik, Bueno, Esti López. Komodina okeu. Esti López. Eta asmatu gainera, 150 puntu zuentzat. Erabakita geneukan erronda, Joldi eta Julen kanpoan izan ditugulako 200 puntu. Joldi eta Julen, 270, Julenek eta Naroak, 760, Garazik eta Aritzek. Joldik eta Julenek entzun baitute, guazen eta esan dute, guazen. Etxera joango gara. Oso lehiakide esanekoak izan baitzarete, eta oso divertigarriak eta jatorrak. Zuek pozik, Julen? Posten gara, zuek azken finean ondo pasatzea, lortu dugu gure helburua,
dirutxo bat eruten dugu, pena izan ez dala izan gehiago, baina, bueno. No, lau saio, 100 euro pilatu ditugu. Aipatzen zenuten, aztesan dutan, Nafarroa ez den beste leku batera joateko. Juan Nafarroara berriro. Nafarroa, oso ondo. 100 euroekin konserva hon batzuk erosi. Eta segi beti bezain humoretxu, Bikote. Sekulako plazerra. Bikote, eskerrik asko. Bikote. Finalerdiak! Eta Migiluzeko platoa apur bat berrituta, Garazi, Aritz, Anai Arreben etorrerak iraultza eragin du hemen. Nagusitasun osoz, aurrera egin da, Bueno. Pozik? Ondo oso, guztua. Bai, bueno, ea horrela segarritzen dugun. Zuek aurretik, esan bezala puntu gehiagorekin, beraz, sokatiran, eta lehenbiziko izango da kaso, Julen Aroa, zuek erantzuten hasi. Bai? Bi bikoteako zerne, hartu lekua, sokatirara goaz. Denbora. Nork irabazi du aurten arraunean emakumezkoen Kontxako bandera? Donostia. Arraun lagunak, taldeak. Zeri buruzkoa da Gasteizko Fournier Museoa. Kartak. Kartak, zuzen. Europako ze herrialdetan dago, Amberes. Belgika. Belgikan, zuzen. Zenbat I izki ditu pinpilin pausa hitzak? 3. 3, oso ondo. Norena da Miserableak eleberria? Paso. Victor Hugorena, ze hiritako euskarazko komunikabidea da uriola.eus. Uriola Kosta. Bilbo, Indiako ze hiritan elkartu da irailean G20. Paso. New Delhin, bukatu esaera, geroa, alferraren? Geroa. Leloa. Ze kiroletan aritzen da Koko Gauf? Paso. Tenisean, ze siglarekin ezagutzen da zainketa intentsiboetako unitatea? Uzi. Ziu, Uzi gazteleraz. Zenbat urte bete ditu aurten Bizkaiko bertsozale elkarteak? 30. 40, ze lurratetan zaude, Korella Madrid zaude? Katalunia. Nafarroan, ze instrumentu jotzagatik egintzen ezagunak desastro? Trompeta! Atamatu baitu trompetak. Bai. Graciebitz. Hau izan da berotza eriketa bat, Bai. Etorri eta sokatiran tiratu behar da, eta harrapatu ezkeror. Orain joan zaintza intentsiboen unitatera. Javier Terko. Bueno, zer moduz, bikote? Ondo. Espero baino beto. Hau ez, baino... Baina orain arteko bai. Ondo, etorriko zarete indartxu seguru urrengo miluzen. Zegoen zain egongo gara. Hau bikote! Erde! Kantuak zion moduan, hau patolosa, trakatra. Esaten da hori, ez da? Bai, uste egiz. Bueno, esateko arrazoiak ematen ari dira Julen eta Naroa, oso ondo, Oso ondo, Berriz ere, finalera, aurrera egin dugu sokatiran, aixe gaurkoan gainera. Indar askorekin iritsi gara finalera beraz, ezta? Bai. Bai. Indarra emateko balio badu, zakua, ze kopuru. Gaur, jokoan, 54.175 euro. Zuek lasai zakua irabazi egin dugulako ja banatzi ez Bai, ez da, ondo, eta tartean zati bat. Askoi dira, joango da, opa zuek! Horregatik ez dute txalo. Bai, ikas bidaian doaz, eta hemen Julenek eta Naroak eskuzabal esan dute, bueno, guk zakua eskuratuta, egingo ditugu banaketak guztion artien, oso ondo. Julen prest, dirua banatzeko, horretarako, 11 asmatu eta urrezko galdera. Zuek horretara zoazte, 54.000 eurok eskuratzera, etxekuek orea jokoan. Norri zan, miluze onena azkarrena. Eta sariak ere bai. Eta sariak ere bai, hori bebai, baina hori bebai. Orea, saria. Ederto, gurekin batera, jolas egiteko momentua iritsi da. Julen, Naroa, etxekuek etxeko kontuetan, eta guk programako kontuetan, sorte honon non, Eskerrik asko. Galdera egingo dugu, erresuma dira. Erresuma dira, hau da, errege erreginak, emirrak, txar-txarinak edo sultanak dituzte. Denbora. Suedia. Bulgaria. Bulgaria. Segun nuke... Gero beste dugu, lasai. Singapur. Maroko. Maroko bai ez. Bhutan. Ni idea. Jarriko duz ez da, ez lalatuko, bale. Jamaika. Vamos a zerrita, bero. Haiti. Haitik ez jarri. Nik uste dut. Bai? Ba, ez dakit. Ez du nahi. Bai, utzi bai. Ghana. Herbehereak. Herbehereak bai? Leheno bai.
Oman. Berezkoa dira, pedota erogatu. Tailandia. Ez nahi. Ez dikta. Egiaztatu egingo dugu? Alda baita ditut egazta. Bai. Bulgaria dozkete. Bulgaria. Hiru akats. Vale, hiru aldatzi du, bale? Bi aldatzi du. Jamaika aldatuko nuke? Vale, aldatu Jamaika. Vale? Bi aldatu. Bi aldatu. Eta aldatuko nuke... Herberik ez da tramposo ez da? Buruko daukatela. Demogoko dauka. Oman igual... miratu ditako dezan. Tailandia dauka. Tailandia aldatze du? Hola, Tailandia aldatu. Hola probatze du? Bai. Vale. Bost. Vale, bi horiek Bi vuelta. Jamaika eta Tailandia, ez? Bai. Aldauzu. Tamen beste bi aldatu gitu. Ingo dugu aldatu... Haiti. Jamaika ban diozu. Haiti. Eta... aldatuko deu... Segunduak aurrera, Herberak aldatze du? Bai, aldatu. Taiman. Herberak zei trampa ez da. Hiru akats. Bat ondo da ezki. Herberak uste Vale, deneko lekuen. zentzen. Bestea... Zin aldatu zu. Tamen bat aldatze dugu jo? Bai, ez da? Bai. Merezi du. Bulgaria. Bulgaria bantxa aldatu zu. Ez? Ez. Julen Aroa, aurrezko galdera. Bai, baina ezkarite. Hamaika hauetatik, populazio txikiena eta handiena dutenak dira. Denbora. Vale. Bi herrialde behar ditugu, populazio txikiena eta populazio handiena dutenak. Singapur txiki da, baina jende asko biziko igual, Gana... Haitin jende asko biziko? Haiti eta Gana jartzen. 9 segundo. Vale, Haiti eta Gana. Ez da bizkite. Da, Gana. Vale, basta. 54.175 euro. Julen Aroa. Zer egingo genuke, Dirutza horrekin. Tailandia, erresuma da. Zuzena da? Erresuma da bai, Maha Vajiralongkorn du errege. Oman, bai? Tariq Al-Said da Omango sultan absolutista. Erresuma bai. Herbereak, bai? Monarkia konstituzionala, hor zalantzak izan dituguta. Ez da Singapur, esate baterako, zuzena da? 1975 gero, alegia, ez da erresuma. Haiti bez? Erresuma izan zen 1820 arte, errepublika da, ordutik ona. Maroko bai, zuzena da? Mohamed Seigarrena baita Marokoko erregea. Jamaika, bai? Eta Britainia handiko Charles hirugarrena, bertako errege. 175 euro. Julen Aroa. Suedia. Bai? Monarkia parlamentarioa dute bertan. Bulgaria. Zalantzekin ibili gara? Baiezkoan utzi dugu. Zuzena da? Ez da zuzena. Bulgaria ez baita erresuma, 1956an kendu zuten. Sistema hori, Butan bai, Jigme Kesar Namiel Wangchuk da Himalaiako erresumako gobernu burua eta bukatzeko Gana ere ez Saharazpiko Afrikan dagoen demokraziarik sendoenetakoa baita. Julen Aroa oso ondo ibili zarete, gaur bai? Azken aldaketa hauek izan dira? Apurtxu bete okerrak, baina 200 euro eskuratuta. Bikain. Urrezko galdera dator. Urrezko galderaren erantzun zuzenarekin 1000 euro Tolosara. Galdetu dugu, 11 hauetatik populazio txikiena eta handiena duten biak zeintzuk diren. Haiti aukeratu dugu. Handienen edo txikienen tartean? Txikienen. Berezko txikinen. Zuzena da? Ez? Butan txikiena, Tailandia handiena. Butan 1.000 bat ere zegizten, Tailandia 70.000 lagun. Julen Aroa, baina gaurko minutzen zuen lehiakide handienak
hementxe, Sofin. Oso ondo, eta hementxe geude bai, gure etxeko erreginek argia unortzutien. Eskerrik asko rebatiarren, gurekin jolaz egitearren, segi gozatzen, Gabon!